Hitzordurik ez zaigu falta, eta asteburu honetarako guk pare bat aukeratu dizuegu. Bata Bilbon, eta izena ere halaxe duenez, ze bizipoza baino izen politagorik jarri ote dakioke elkarte bati. Ez ba, ezta? Badakizue bizipoza elkartea badela, elkarte desberdinen elkartea. Beti ere, izaera bereziko gaiak lantzen dituena, eta aurren eta familien ongizatea bilatzen duena, eta tarteka, gu ere hemen gaude gogorarazteko horixe antolatzen dute, bizipoza eguna. Eta igande honetan izango dute Uribarri auzoan Bilbon. Hane pirata esatera ni joan, baina nerea Godoi izan beharko dut. Arratsaldeon, eta Arratsaldeon, Urko, eskerrik asko. Bizipozako voluntarioa zarazu, esan dut, haneren begi beretsuak ditu, eta mundua ere hane pirataren gisa ikusten du, eta bizipozak begi bereziekin ikusten du mundua, eta batez ere bereziagoekin ikusi nahi du mundua bera hobeago egin nahi duelako. Eta lan horretan zabiltzate ja urte batzuk badira, ez? Hori da, bizipozak aldarrikatzen duena da munduak guztiontzat beharko lukela, eta bizipoza osatzen duten 35 elkarteek bat egiten dute lema horrekin. Gure egoitza nagusia Andoainen dago, eta badugu beste egoitzatxo bat Bilbon ere, eta hortik egiten dugu lan. Hori da, Uribarri auzoan duzu egoitza, eta horregatik Uribarri auzoan bertan izango da larun bateko igandeko jaia. Hori da. Eta ze prestatu duzu iganderako nerea? Bueno, goiz pasa ederra egingo dugu egia esan, goizean tailerrak izango ditugu, hortxe daukazue kartela, goizean zehar tailerrak izango ditugu, gero hane pirata eta porrotxe etortzekoak dira, eta bizipozako eta Uribarriko elkarteekin kantu, irri eta dantzia egingo dugu, gustora. Eta hori dena egiten duzue auzolanean, ze hori da etxeko marketako bat, ezta? Uribarriko elkarte erakundeekin batera elkarlanean, ze bizipozak dena egiten du elkarlanean, eta auzolanean ze beste biderik ez da. Ez da. Eta bizipozarentzat ezinbestekoak dira bai auzolana eta baita euskara ere, eta elkartasuna bide horretan gustora lortzen dugu. Eta esan bezala hane pirata eta porrotxen ondoren egingo diogu omenaldi txiki bat Peña Uribarriri, zuhaitz bat landatuko dugu, auzoan zehar ibiliko dena, eta bukatzeko Divergentes taldearen kontzertua izango dugu, eta auzoko merkataiek prestatu da 11etako bat. Egun osorako eskaintza. Eta hontan ere trebeak zarete, esperientzia eta eskarmentua baduzue jaiak antolatzen, zelengo astean bertan Lasarten ere, Euskaratoiaren barruan ere izan zenuten zuen azokatxoa, ezta? Bai, aurreko asteburuan duela bi, hain zuzen, Lasarte horian, Euskararen maratoialdiaren barruan, tarte bat izan zuen bizipozak, eta, 6 metro diametroko jalo bat josi genuen elkarlanean, eta azokatxo bat ere izan zen bertako elkarteekin. Zesan dugu, bizipoza da elkarteen elkarte bat. Bestela ere, elkarte txiki horiek nahiko lan izango luketelako euren lana eta borroka ikustarazten, eta orduan denen arteko indar horrek balio du fokua eta errezago jartzeko hortxe, ezta? Bai, hain zuzen gure elkarteetako baten lema edo, bada jende txiki askok, leku txiki askotan gauza txikiak eginez, mundu alda dezake, hori da Juneren Egoak elkartearen lema, eta egia esan bizipozak bat egiten du horrekin. Izokinak bezala gu korrontearen kontra, baina elkartuta. Batzutan gogorra da korrontearen kontra egitea, ezta? Eta kosta egiten da, baina zuek egiten duzu, esan duzu izokinen antzera, eta beti ere irrifarrarekin. Eta badaude egoera batzuk, ze hor elkarteetako batzuk, eta zuk ongi aski ezagutzen dituzu, ze zu ere denbora askoan San Filipo elkartearen voluntario ere izan zara, ez? Eta San Filiporen gisa ere badaude, gaitz batzuekin inguruan lanean diharduten elkarteak, eta horietan egoera latzak ere badira, baina hor belztasun guzti horren barruan, tarteka irrifarrari ere zirrikitu bat egiten asmatzen duzuela. Hori da, bizipozarekin ikasi dugu tristurak eta pozak goxoagoak direla partekatzen ditugunean, eta horretarako bizipoza bada sare bat, non nik beti esaten dut ni sentitzen naiz besarkada batean bezala, etengabeko besarkada bat izango balitz bezala. Ze tristurak partekatu daitezke eta pozak ere bai, eta egia da partekatze lan horretan askoz goxoagoak egiten direla. Eta esan behar dugu zuzer horrek ja urte batzuk badara matzazula, bolondrez gixara ere, eta bestelako lanean ere bai, ze gaur jaia hitz egitera etorri gara, eta beste batean patxada gehiago ere bilatuko dugu, bizipozaren proiektu eta zaritzeko, baina beste badakit unidade didaktiko bat prestatzen ari zarela, gai guzti hauek ere nola landu behar diren, bai eskolan, eskolatik kanpo, ze azken finean badira, guzti hori gertutik harrapatzen gaituzten gaiak, baina eskotan ere nola landu ez dakigu, eta horregatik prestatu behar duzu ez, halako unidade bat. Bai, gure azken proiektuetako bat da proposamen didaktikoena, eta gidak sortuko ditugu hezkuntza formalerako, ez formalerako eta herrigintzarako, eta jai hau eta bai Lasarten duela 2 asteburu ospatu zena,
horrek badu lotura kilometro zero voluntariotza horrekin. Baina, egia da, gaudela ere hezkuntza formalarekin eta ez formalarekin, iruditzen zaigulako gure elkarteen errealitateak egunerokotasunean presente daudela. Agian ez gustatuko litzaigukeen bezain beste, baina munduak guztiontzat beharko luke eta hori lantzen hasi beharko genuke txiki-txikitatik eta gauza bakoitzari bere izena jarri, aurrekin, gazteekin, helduekin denok landu behar ditugu gai hauek eta gai hauei buruz hitz egin eta tartea emanez gai hauei benetan gure egunerokotasunaren parte egiten ditugu eta naturalizatu egiten ditugu. Aipatu duzu ezta kilometro zeroko voluntariotza, normalean kilometro zeroren kontzeptu hori janariei, elikagaiei eta hola lotzen diegu, uste dut interesgarria dela, ezta? Azkenean voluntariotza hori izatea justu herrian bertan txertatuta dagoen elkarte batean, ez? Azken finean elkarte horri zenbateko laguntza egin dezaioken bere inguruan ere halako sare bat josteak. Hori da. Bai, denok dugu zer eman eta denok dugu zer jaso. Eta gure auzoetan, gure herrietan badaude laguntza behar dutenak eta badaude eskaintzeko asko dutenak ere. Ez eta pentsatu nik ez dakit zer egiten, bai denok dakigu zerbait egiten eta denok dugu zer eman eta bizipozan eraiki nahi dugun mundu inklusibo horretan denok dugu zer eskaini. Izain zuzen ere zuen elkarterako babesa alaxea aipatzen duzuzuek, ez? Izan daiteke bat diruarena noski, ze dirua ere beharrezko izaten da halako gauza asko egiteko, baina baita denborarena ere, ez? Nik denbora bat badut, diruz akaso ez nabil gehi soberan, baina denbora bat badut eta halako habilidade bat badut, eta begira, hori ere ongi etorri dakioke halako elkarteari, ez? Hala, bai, bi modu daude bizipozan ekarpenak egiteko, bata da ekarpen ekonomikoa eta bestea denbora bidezko ekarpena. Egia da, askotan gazteon esku eta ez dagoela hainbeste diru ekarpen bat egitearena, baina, naiz eta gazteoi buruz azken aldean ez dan oso piropo politik entzuten, badugu eskaintzeko asko eta baliotsuak gara. Bai, eta nik uste dut hori balioan jarri behar dela eta hortan ere ari zarete eta hori ere garrantzitsua da. Azten bateko jendetza lortzen duzuen zuen inguruan ibiltzea, ze 3. edizioare bada mundu berri bat guretzat ekimenarekin abiatu zinetela, ez da, halako diska eta bideoklipak eta izatea. Pixkat elkarteagoen berri emateko beste modu bat ere badelako, ez? Hona etorri eta hitz aspertu bat bota beharrean, kantu baten edo bideoklip baten bidez azalduko dizut gure elkartea zertan den, eta horrere gero eta jende gehiagoren babesa lortu duzuela, 3. ere itxizaretenerako zerbaitegatik izango da. Bai, oraintxe aipatu berri da Xabier Zabalaren izena, eta hala da, Xabier Zabalak musika jartzen die gure ametsei, eta bizipozako elkarte bakoitzak badu bideoklip bat eta badu abesti bat, euskal sortzaile batek eta idazle edo bertsolari batek elkarlanean egindakoa. Eta aurten, datorren urtarrilean kaleratuko dugu mundu berri bat guztiontzat 3. alea. Orduan, pixkanaka ari zaretela. Esan dugunez, fronte asko ditugu irekita, Nerea lan asko duzue, beraz behon deizuela hori bai, izango dugu hastia horietaz lasaiago aritzeko, baina gaur behintzat deialdi egin behar dugu jendea gerturatu dadin. Uribarrira, igandean. Bai, mesedez, datorren azaroaren 6an, ez da inor falta Uribarrin eskolako kanpan egingo dugun goizpasa eder horretan. Jende guztia da ongi etorria. Hori da, giroa ziurtatuta dago, giroa festarena, eguraldiarena ere ikusita egun hauetan nolakoa dugun, ea eusten diogun horri, eta euria egiten badu ere B plana prestatuta daukazu eta ez da arazori. Hori da, euria egiten badu, harritxoen kirolgunean elkartuko gara. Baina elkartuko gara. Hoixe bai, ez elkartuko gara, batez ere mundu hobeagoa nahi baldin badugu, gure aletxoa jartzeko modu bat ere badelako hori, igandeko festa hortara gertu. Denona eta denontzat. Hori da. Eskerrik asko Nerea Godoi eta ongi atera da igandeko hitzordu hori. Eskerrik asko.